Venga, bota. Gatikako udalaren ezoiko osoko bilkurarako deialdia esan, ezta? Gaurko egunen hasten gara. Lehenengo puntue arteko akta onartzea. Begirako zen joan ja. Osea, ez badago lan gauze beste bari bigarren punture. Alkateza dekretuna, hori komisioetan ikusi ditugu, ez dakite zeu zer geratu bada hortik eskeita, beste barik aurrera. Hirugarren puntuen, udal langileen eta soldata igotzea ehuneko 0,5 hori, planteatu da, udalen eta planteatu da. Horren onarketa. Hor dago diktamen bat. Lehenko egin genuen diktamena. Eta gura zuen emaitza emango ditut, eudelek gomendia egin zuen 0,5-ena. Aldeko botoak Bildutik 2, GTItik 2 eta EAJtik 4 diktamena aldeko. Orduan erabaki proposamena da plenorako 2023 urteko soldataren eragina eduko duen 0,5 hau onartzea atzera eraginkortasunez 2023ko nominetan islatzeko. Baita ere arteko alkatezaren eta egunko alkatearen proportzioan baita ere igoera hori islatzea. Bale? Boskatu mesedez? Bai. Zue bai, Bildukoak, eta zue? Bai. Bale. Hau batez onartuta, hau bidaliko tiragarkian Bizkaiko aldizkari ofizialera, igoera honegaz, eta behin argitaratutakoan aukera izango da, dagokion segurazki martxoko nominan ja igoera hau izlatzeko, bale? Laugarren puntuen, gatikako udaleko bigarren berdintasun plana onartzea ala badagokio, ez dakit plana hor aurkeztuta dugu. Bai, aginduta dau plana. Eta, edo zindoz esateko badago, horrein da momentua. Hemen ere diktamen bat dago. Eta, batez ere printzipioak aipatuko ditu gobernuan emakumeen aldentzea, ekonomiak eta gizarte antolakuntza eraldatzeak eskubidea bermatzeko, eta emakumeen aurkako indarkeririk gabeko bizia. Hemen ere baita ere diktamen bat egon zen, aldeko botoak Bildu 2, GTI 2 eta EAJ3 diktamen aldekoa. Orduan plenorako erabaki proposamena da, Gatikako emakume eta gizonen berdintasunerako bigarren plan hau onartzea. Bai. Boskatzen da zuek, GTI alde, Bildukoak? Bai. Eta zuek? Bai. Bale, hau batez onartuta plan bigarren plan hau. Eta gero barkamenak eskatuz, hemen deialdian nire akatzeko dago. Hemen ez da, plenoko deialdian ez dago informazio orokorrik eta ez dago norberak lekarken galderarik. Hor eskarak eta galdera beharko luke. Eta astuarik urgentzizko... Bai, hori, baina urgentzizko gai batzuek daukazu ezartzeko, orduan proposatu zer gaiak dira. Adierazpenarian... Bi tipoko adierazpena dago, aurkeztu diren udaletan da biak... Herriakonari hau atxetxi behar zaino, bidali dutena. Bai, herriako adierazpena. Herriako adierazpena. Daukagu herriaren adierazpena. Ezin ditu betagokoa jarri zerekotez begiek, txartu, bale? Eta horiek urgentzia sartzenko herriaren adierazpena alde batetik eta eudelen adierazpena. Bai. Ez alde batetik orduen... Irakorriko ditugu... Lehenengo boskatu ez, plenoan deialdian sartzeko. Herriaren adierazpena? Bai. Sartzeko, boskatzeko. Bai. Zuek, hau batez, zuek baita bai, zuek? Bai. Hau batez herriarena. Hau batez. Eudelen adierazpena, GTI? Ni de partez bai, ni bardin duzte adierazpen guztiak ona dire.
Zuek hau batez, eta zuek? Bai. Bale, urgentziaz hau batez atzen. Baina, orduen, urrengo puntua urrenkera jarraituta. Ekarri dut barkatu. Eudelekoa baina sartuta eredua bidali izan eta sartu dut hori batikako udala. Ereduan, zuzen dut. Urrenkera jarraitzeko, 5. puntu gisa sartuko, orain tratatuko genuke. Hau ze testua, hau da, 2024ko martxoaren 8ko manifestua. Gatikako udalarena. Bale, venga, hau da puto hau. ¿Sabes? Irakurriko. Bueno, 2024ko martxoaren 8ko manifestua Gatikako udalean izenean. Hau dana dela herritarren arteko zerbata, ez? Bai, berdintasun batzordean, astelenean aho batez, ez zugun zinen ara, aho batez adostuta. Bueno, 2024ko martxoaren 8ko manifestuak beste behin ere zaintza lana gizartean presente izatearen garrantzia ezbaian jartzen du. Eztabaidan izango dugu. Ezinbestekoa baita... Eztabaida eta ezbaia sinonimoak. Ez dira, sinonimoak dira, bai. Niretzat bestea da, eskerrik asko. Ezinbestekoa baita bizitzari eusteko. Ikusezin bihurtutako lana da aitortzen eta baloratzen ez dena. Emakumeek egiten dute zaintza lana etxe gehienetan. Zaintza arloko profesional gehienak ere emakumeak dira. Horietako askok kontratu prekarioa dituzte eta gutxi baloratzen dira. Izan ere, zerbitzu horiek pribatizatzeko joera dago, horrek dakarren guztiarekin. Nola bultza dezakegu udaletik berdintasun zaintza eta azken batean gure egunerokotasunean. Lehenik eta behin, etxeko langileak Gatikan erabiltzaileekin egiten dute lana handia eskertu nahi dugu. Haien oinarrizko premiei erantzunez eta eguneroko zereginetan lagunduz. Zeharkakotasunez lanek eginez emakumeak ahaldunduz eta gizonak berriz eziz. Rolen aldaketa irakatziz eta abar. Horretarako, udalak babestutako zerbitzu da. Haien lana baloratuz eta udal zerbitzu soil gisa mantenduz. Bestalde, udal honetako berdintasun sailak lantalde bat sortu du, eta bertan urteko plan bat egiten ari gara hainbat proiektu egiteko. Ezinbestekoa iruditzen zaigu rol desberdinetan gizonak zein emakumeak berriz hezteko beharraz jabetzea. Horretarako bizilagunen, elkarteen eta udalaren artean hainbat jarduera sustatu nahi ditugu. Gure egunerokotasunean berdintasun ohitura berriak integratzen joateko. Ze ikasi ikusten duzuna da ikasten duzuna. Etorkizuneko erreferenteak garela jabetu behar dugu. Eta beraz, ekintzez izan behar dugu eredu hitz egin baino. Zeinketak etxe bateko kide bakoitzaren eta guztien kontua dire. Kide orok dugu geure burua zaintzeko ardura. Gure ustez, berdintasunean lan nekeza egin beharko genuke helduok. Adibideak ezi ahal izateko. Azken batean, gure adingabeak helduon isla dira. Izan ere, berdintasuna ez da emakumeek eta gizonek gauza bera egitea.
Berdintasuna da eskubide, aukera eta balio berberak izatea, genero alde batera utzita. Gatikako udaletik, beraz, Gatikarrak kontzientziatzera bultzatuko ditugu guztiok geure burua genero diskriminaziorik gabe zaintzeko gai izango garen gizarte batean bizitzeak duen garrantziaz kontzientziatzera. Bere egunerokoan Gatikarren arteko berdintasuna praktikatuko duen herria lortzeko. Eta ez genuke manifestu hau amaitu nahi Gatika genero indarkeriaren aurka borrokatzen jarraituko duela aipatu gabe. Gora gutarrak. Eta gero den, sentitzen dut euskaraz ondino ez dut itzulik, baina hemen badago, ze gaiak proposatu diran orain bai martxoa, apirila, maiatza eta ekainean hitz egiteko. Nik ezin dut irakurri, nahi baduzu irakurri norbaitek, erderaz dago da lan proiektu bat orain aurtengo lana egiteko. Bidaliko dizuen nahi baduzu emailez, izenda azken orduko, baina bueno, nahi baduzue, eskesteko ezin dut betaurreko ekipin egin. Eskertuko dizuka. Bai, horrekin batera. Honekin batera, txatxika doa, adierazpena bultzatzeko zer egingo duen udalak gutxi gora bera? Konpromisoak. Konpromisoa, hori da, konpromiso bat. Vale, temas propuestos para trabajar este curso, marzo, abril, mayo, junio. Sensibilidad y formación feminista, para ir avanzando en el empoderamiento de las mujeres de Gatica por la igualdad. 1. Consolidación y composición de la Comisión de Igualdad del Ayuntamiento con participación plural y representativa del pueblo. 2. Formación, en este apartado, coeducación con la escuela y contenido del LAMPA, hacer periódicamente charlas y debates sobre cuidados, salud, prestaciones sociales ante la violencia de género y conferencias sobre micromachismo y violencia a la tercera edad. 3. Reuniones con cada asociación del pueblo y valorar el trabajo de igualdad que se está llevando, transversalidad. 4. Contacto con los agentes por la igualdad de diferentes comarcas para realizar actos conjuntamente. 5. Elaboración por parte del ayuntamiento de un tríptico cada 3 meses para buzonear entre la población. 6. Participación activa de la Concejalía de Igualdad en todos los eventos, homenajes, fiestas patronales, etc. y organizadas por el ayuntamiento. 7. A los 6 meses se hará una valoración de los resultados en igualdad de este plan. Valoraremos los aspectos positivos y negativos, para que se materialice y los abajo firmantes se comprometen a ello. Hori da, gutxi gora bera, udalak egingo duena aurten edo konpromiso hartzen du berdintasunean ekintze ezberdinak. Egia da, hemen aipatzen duena batzuk egiten direla baino bultzatzea gehiago eta egunerokotasunean barneratzea. Baina, bueno, animatuta gaude, motibatuta gaude. Buskatzen da testua eta erazkinakin. Hori erazkin bada. Beste gauza bat proposatu genion, testua irakurtzeko Josuri Txutxineri. Berak ez du nahi, badakizu ezagutzen duzuenok ez du nahi nagusitasun hori, baina uste dugu mesede handia egingo lukeela erreferente izana, adibide bezala jartzea, nola bera gizonaran, nola Gatikan zaintza arloan lan oso garrantzitsua egiten duen, ez dago Gatikan emakumerik beraren lan egiten duena, eta izango litzakela Gatikarentzako Josure moduko pertsona batek irakurtzea, hemen aipatzen diren ezaugarri nahiko, hori da. Eta hortan gaude. Horren boskatzen dugu. Boskatzen dugu hau... Erazkinagaz bildugu mesedez. Bai. Erreplikoak gauatez eta zuek. Guk baietz boskatzen dugu, bai gure dut esan ziur nahuela, Josu Txutxinek kriston lana egiten dauela,
Baina gatikako emakumeak konparatzea edo, ez dutela ondo ikusten, uste dut. Ez esan dozu, Josuk ez dagoela gatikan emakumerik Josuk egiten dagoen lana. Borondatez ez? Bueno, ez dakigu, ofizialtasunik batzutan ez da behar, hola beharra egiteko, baina, zein maz, komentario... Ez dugu ezagutzen, seguro egongo dela, baina holan ezagutu bezala ez dugu ezagutzen. Eta bai uste dugu rolaren aldetik, oso garrantzitsua dela, zen berak ez zuen irakurri nahi. Eta egia da, berak egiten duena badago, zeharkatasun horretan badago oinarrituta, berak gizona bezala nola zaintzarin ekin egiten dion, eta uste dugu adibide bat izango litzakela batez ere, beraren adineko, ze badauz ere emakumeak prest daudela bolondrez hori egiteko, baina ez da ematen, ez da pisegaitik, ez da ematen, ez da konparatzea, ez da pentsatu ere, ez da gure... Komentario moduan, ez da bakoitzak bere iritzia dako, zurekin programa, voluntariotza programa 2015 urtean guk martxan jarri gendun, txutxi gure kaptazio bat izen zen, kriston lana egin dau, ez dugu dudan jartzen, baina uste dugu emakume asko isiltasunean bere kriston lana egiten dagoela. Etxeko andre bakoitzak bere etxean, hori ez da dudarik. Dena den, ere buskatzen ari garenera da, mezu bat eta erazkin batzuk, konpromiso batzuk, ez egun horretarako programak zer jasotzen duen. Guk boskatzen dugu eta esan dugu horren gainean ez dako gula, baina komentarioa egin dagoelez, komentario hori erantzut. Guk baloratzen dugu batzorde honek egindako lana, batzordetik datorren mezu hau, eta autonomiaz lamiltako gai badala, eta hori eskertu nahi dugu. Nik esan behar asko ikasi dudan. Behingoz goitik etorri beharreko testu izan beharrean, herritik sortutako testua dela, bertoko eragileek egindakoa. Eta hori oso ondo baloratzen dugu. Eta nik eskertzen dizuet, zer niretzako izan da adibidez, erderazko testua egiterakoan, ez gara konturatzen, baina bazeuden hizkuntz inklusibo aldetik akats pilo bat, zuzentzeko esan zidaten, ez zuzendu zuenak, uste dugun baino lan askoz handiagoa daukagu, nik ere uste dut lanean nabiela, ez daukadala berdintasunean nahiko gauza ditudala barneratuta, eta ez da egia. Erderaz testu bat egiterakoan askotan ateratzen zaizkit mikromatxismoiek eta pilo bat ikasi dut. Egun bi hauetan izan da, gero adibidez, Word testuak egiten, jente asko badauka erraztasuna, nik ez, eta izan da... Nahiko ez da izango... Baina interesgarria. Besterik ez badagoen inguruan, onartuta datzen da, eta orain Eudelen testua, baita ere horintzek tuzatu. Hau zer, atxeru. Bai, Eudelen ja... Sartu dut gatika da guzti minio. Bai. 2024ko martxoaren 8irako Eudeleko adierazpena. Emakumeen nazioarteko egun honetan bidezkoa da gure gizarteak historian zehar eraldaketa feministak eragin dituzten emakumeen belaunaldiekiko zorra aitortzea. Bai genero agindu eta genero estereotipoen aurkako erresistentzietan, bai mugimendu feministaren borroka kolektiboan. Sistema patriarkalak emakumeen ideiak ikusezin bihurtu ditu eta haien aktivismo politiko eta soziala ukatu ditu. Beraien aldarrikapenak isilaraziz eta komunitateen aldeko lorpenen ebidentziak ezabatuz. Gainera, sistematikoki eskutatu dira jatorri eta tradizio kultural desberdinetako emakume arrazializatuen, lesbianen, dibertsitate funtzionala duten emakumeen eta adineko emakumeen ekarpenak. Zehazki, arreta jartzen dugu adineko emakumeen egungo belaunaldian sistematikoki estereotipatua eta diskriminatua den belaunaldi horretan, sozialki garrantzirik gabeko bihurtu duten horretan. Gainera, ikustezintasun hori ahulezia handiagoko egoerak eskutatzen ari da. Hala nola, prekarietatea eta pobretzea. Naiz eta
naiz ez den bakardadea, osasun arazoak eta indarkeria matxista motak. Emakumeen ahalduntze prozesuak tradizio teoriko, politiko eta filosofiko feminista baten oinordekotzat hartzea eskatzen dugu. Horregatik, adineko emakumeek dituzten jakinduriak eta errealitatearen ikuspegi kritikoa balioestea lagungarria da memoria historikoa erreparatzeko. Konponketa horrek aukera ematen digu gure aurreko emakumeak ezagutzeko eta iragana, oraina eta etorkizuna lotuko dituen belaunaldien arteko transmisioa bermatzeko. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko eguna dela eta erakunde ezberdinek eskura ditugu estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar ditugu. Genealogia feminista ikusarazteko eta emakumeekin historian izandako ahaztura konpontzeko. Udalok, herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak garenez, aukera eta ardura dugu toki eremuan emakumeen belaunaldien historia berreskuratzeko eta emakumeek eta borroka feministek udalerrien bizitzari eman dioten balioa aitortzeko. Adineko emakumeen egungo belaunalditik hasita. Beraz, Gatikako udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektuak garatzea. Genealogia sortzeko, hurbileko erreferenteetatik hasi eta tokiko bizitzan eragina izan duten talde feministetaraino. Une historiko bakoitzean, tradizio eta ingurune kultural guztietan, sistemarekiko erresistentzia eta erantzuna artikulatu duten mugimendu feministak aintzatesten laguntzea. Ezagutzak eta esperientziak trukatzeko belaunaldien arteko topaketa eta elkarrizketa guneak babestea. Ahalduntze feministarako eta adin eta baldintza desberdinetako emakumeen aliantzarako guneak izan daitezen. Emakumeen ikusgarritasun soziala sustatzea ikuspegi intersekzionalaz bereziki, adineko emakumeena, bere aniztasun osoan, eta emakumeen zahartzaroari buruz, gizartean nagusi den irudia eraldatuz, adinean eta estereotipoetan oinarrituta. Adineko emakumeek esparru publikoan dituzten esperientzietan eta harreman eta partaidetza moduetan arreta berezia jarriko duten proiektuak bultzatzea, haien aniztasun osoan. Errenta basuenak dituzten adineko emakumeei, bereziki alargunei, ahalduntze ekonomikoa bermatuko dieten diru sarreren eta pentsioen eskaera babestea, eskumena duten erakundeen aurrean eta konpentsazio neurriak aztertu eta artikulatzea. Adineko emakumeentzat, bereziki alargunentzat, dauden laguntza eta prestazio ekonomikoak ezagutaraztea. Udal eskumeneko laguntza eta zaintza zerbitzu publikoak indartzea, beren herrietan, adineko emakumeei autonomia eta aktivismoa mantentzen ahal bidetzeko. Adineko emakumeen aurkako indarkeria matxistaren eragina eta hura gauzatzeko moduak ikertzea, eta horietan sakontzea, emakume horien errealitatera eta beharretara egokitutako erantzunak artikulatzeko. Berdin sarearen bidez, Eudelen eta emakunderen laguntzarekin, udalerriak emakumeen tokiko memoria berreskuratzeko abian jartzen ari diren ekimenak ezagustaraztea eta ikustaraztea. Bueno, beste barik, bozkatzen dugu. Eta lurralde sarearen harira jakin dezazuen udaletxea beti joaten dela lurralde sarearen deialdietara. Orain martxoan dago bat, maiatzan beste bat, eta udalaren partetik beti joaten da. Orain Bilbon da, lehen Portugaletin izan zen, oso bateratuta gaude lurralde sarearekin eta berdintasuna. Bueno, gu hasten ditugu gara, gehien baten, nahiago genuelako herriaz bat egindako adierazmena, baina, bakoitzak behar nahi duena onartzen du, nik ez dagote zerbait kontra Eudelen adierazpenan inguruan, beste barik, hasten itzak gara. Bilduak. Guk ezetz bozkatuko dugu eta arrazoiak hauexek dira. Hau negoziatu da, maila batean, Eudelen zuzen be, eta hor
konpromisoetan batez be, konpromisoen zerrenda horretan, EH Bilduk egindako ekarpenei muzin egin eta bestelako testu bat. Proposatu, adibide batzuk, hau negoziatu zanean, bigarren puntuan, lehenengo puntuan, emakumeen memoria historikoa aitortu eta berreskuratuko duten proiektua garatzea, genealogia sortzeko hurbileko erreferenteak ikasi eta tokiko bizitzan eragin izan duten talde feministeraino, hori ontzat ematen dugu, baina guk ekarpena egin, Eudele konpromiso hartzen du udalek egin dituzten lan guztiak bildu eta euskara jartzea bere webunean, horri muzin egin zitzaion. Laugarren puntuan, ikusgaitasuna sustatzea eta edadismoari aurre egitea, horren gainean egiten zitzaion ekarpena zen, adineko emakume etorkinen eta paperik gabekoen emakumeak aipamen berezia egitea, horri muzin egin zitzaion. Seigarren puntuan, errenta basuenak aipatzen zuen horretan, ekarpena zen konpentsazio funts bat sortzea, ez bakarrik aztertzea horren sorrera, baizik eta sortzea. Hori zen ontzat hartu. Beraz, negoziaketa baten bitartez, askotan hemen udalean izan dana, eudeletik etorretako testua eta horri moldaketa batzuk egin, ikusten da, ez dinot herrian, baizik eta eudelen ezin izan da holakorik egin. Beraz, herrian eta batzordeak proposatutako horren aldekoa gara, eta bestearen aldekoa ez da. Eta guk baietze bozkatuko dotzegu. Egie da, orain arte beste urte batzuetan ere bai, testu bat adostu izan dugula, hau ez dela nobedade bat, orain arte ere alderdi ezberdinen arteko testua adostu izan da. Eta, denbora askoz bere edo beste era batera egin da, hau oso azkar egin da, egunean bertan, batzordea izan da harin egun, orduan, alde horretatik, badakigu negoziazioen aldetik eta bere ez dela egon denbora askorik, beste batzuetan landu izan da bere bai gehiago, baina, kasu honetan gu ados gauz bai eudelekoa eta bai herrikoagaz. Orduan bozketa, aldeko 4 boto, kontrako 2 boto, eta 2 abstenitu egin direz, beraz, onartu egiten da EAJ-aren 4 boto kasu. Duda baldekotik, orduan biak irakurtzen dira? Ez da, hemen ez da ere bozkatzen ari irakurriko diren. Udalak konpromiso batzuk hartzen ditu, horiek egin zuzen, hor zerrenatuta dauzenak. Mozio gazan, ez da, niko hori Bai, holan, gauza bada plenoak onartzen dagoen eta gero herrian gaur ez dikote nik egun oso. Nik berizten dut, egun horretan irakurriko den adierazpena, izan ditekela bat, bi, ez dakit zenbat izan aldiren, baina batzordeak berak antolatu duten horien Bai, batzordeak egin zuen astelenean, eta nik uste dute nahiko representazio egon zala herriaren eta elkarte ezberdinen representazioa egon zen, eta hor dago batez... Udalak bat egin du adierazpen horrekin, eta horrez gain ere eudeleko idatziak dakartzan konpromisoak onartzen ditu. Denbora artetik onintzea da esan duzuna hori tarte txikia ondala, baina horrela adostu genuen batzordean, ez da nahi dut astelenean testua pasako zitzaigula, eta aukera bat zegoen ere datorren astean ere osoko bilkura astenetan baino hurrengoan egitea, denbora gehiago nahi izan eskero. Gauza batek ez dugu beste kentzen gunotu Eta gero nik esan nahi dudana da, hilabete batzuk daramagu, ni lehen igualdiz udaletxe batean nago, uste dut dana pasatu garela egoera horretatik, hasieran ikasi behar dozu, aber nundi mugitzen zaren, ez teko zuidari berez pila bat gauza dauz, eta orain ja, badakigula, ni adibidez, ni eta zitze egite dago, nondik mugitzen ari nazen, hortan noa, baina askotan gauzak ez dira norberak nahi duen bezala, baizik eta egoerak eskatzen duen bezala baino. Ni hori nabil ikasten hemen, ura bezala dala, osea. Oso ondo ulertzen dugu. Oso ondo ulertzen dugu. Ulertzen da baita ere ze onartu duen udalak, ez? Ez du ez. Bai, importante da. Ez importante ez dakit, baina onartu da. Azkeneko puntue, zeu zer komentateko?
Esterak eta Bai, badeko galdera bat. Apoan inguruan, orain arte emandako urratz, tramite guzti hoiek, gure galdera da, ia hoiek kadukatze eperik daukaten. Hau da, baldin badaukate epe bat, azken tramite hori geratzen den azken tramite hori bidea eman ala ez emateko. Ez dakit azaldu nahi zen. Aprobazio provisional dinen. Hori da. Ia horrek kadukatze epea dekon. Hau da, epe bat dagoen, horreri bidea emateko edo ez. Eta hala bada, ia zer suposatzen duen. Epe konkreturik ez dut uste dagoenik. Nik degotan esperientzitik, igual legeak ipiniko duzu zer. Baina, asuntua da, kadukatzen du, beste lege batzuk aldatzen diren heinean, ez? Orduan, berriro aldaketak egin behar dire apon barruan bere. Adibidea eta pilpilan dagoen. Lei de vivienda estatuan eta rekursoak eta bat da beste. Adibidez, hori onartuta balego hemen, gure komunidadean, udalak onartu beharko luke apoan bere. Hori adibidez, barne ondo luke. Bai, bueno, etengabeko aldaketak Hori izaten dira zaren dut, ez. horretariko diputazioak alditu beste pilo bat erabaki edo dekreto edo ez dakitzen. Aldituta, ez deko berez, ez deko epe bat tramitatzeko. Bueno, ni hor ez nau guztiz ados, igual erratuta gongo naz, baina hau da galdera igual gehiago teknikoa, ez? Baina, gu gauz orain otsailaren 28an, ez? Martxoaren bukaeran, uste dut 29-30ean, Euskal Herriko Boletín Oficial del País Baskon ez bada agertzen aprobazion provisional hori, Gatikako herria berriro bueltatzen da 1998ko norma subsidiariotara. Bale? Atzeratze egiten dago. Oin gauz kongelata dauz, ez dau lotute, oin ez direz emoten, lizentziako momentu honetan. Ez, hori amaitu da plazua. Horre epe bat, lizentzian mosketan. Momentuz, bestea ez dagoen bitartean, horre estanketa dau. Guk orain arte udalean egin izan dugun egindan lana, hori esposizioa, diagnostikoa, kriterio eta objektiboak, diseinua egin dauena ekipo redaktoreak, alegazioen epea ireki, alegazio agenteak egin, eta hor dauen dokumentu hori aldaketa sustantzialak badauz, hori guztia barriro egin beharko zan, bale? Ze azkenean, hor badauz bere bai, udaletik kanpoko erakunde ezberdinak emoneko bere bai baimenak, orduan hor aldaketa sustantzialak egiten badire, dokumentu hori berriro egin behar da. Hori da. Horretaz ez dugu esan. Aldaketa sustantzialak egiten badira, gu proposatu duguz batzuk eta onartuko ditu ekipo redaktorak halan ikusten badau. Eseskoa bada, eurek esango de ez hori, eurek badakite inoz baina hobeto diputazioak nolako parametron barruan nik ez dakot ideari berez zelako proposamenak egin dozuzen, seguk ez dakiguz bakarrik dinoa. Guk esplika dugu baten eta bitan, eta labur bildu esango dutzu ez berriro. Gehituko duguz etxe bizitza tasatuak edo babestuak. Eta beste aldetik aktualizako dugu dagozen proiektuak, hori azera barri horren zera, sartzea planoan eta beste hori. Eta horrek aldaketak badakigu sustantzialak direzen ala ez eta berriro hasi beharko zan ala ez plana barriro? Ez dakigu. Nire galdera zan epe kontua esan nahi dut. Aldaketen menpe dago. Prozedura berriro atzera pausoak ematea, ez epea, esan nahi nuen denbora kontua zan ala ez, hori zan nire galdera.
Bueno, baina publikatuta ez badago martxoan hori, aprobazion provisional hori, bai, badago berriro bueltaten garezelako 98ko normatara. Gero, egia da, dokumentua dependeta zelako aldaketak egin, eta aldaketa horiek sustantzialak direzen, ala ez, zein da apoa vigente dagoena zein urtekoa da? Ez Claro, eta mazortziko arau subsidiarioak hori. Nik honen gainean, ez dago. Jake apoa hitz egin dugun, bakarrik esan nahi nuke gauza bat, eta hor bukatu. Agertu da, egia esan, udaberri honetarako ez bada apoa aprobatzen, Gatikako herriak 100.000 euroko inbertsio bat galdu egingo duela. Hori agertu da, bai? Nik horreri, esan behar diodana da, zer egin dugun ez ziurtatzeko behin diru hori gastatu eskero eukido zuen egoerarekin ez ateratzeko aurrera. Ze azken 4 urtetan eukido zuen egoera izan da oso baikorra zuek nahi zenutena aurrera ateratzeko. Bakarrik hori, dudatan geratu nintzen irakurri nuenean esan nuen, aiba, baina ni nola inbertituko dut nire etxean hainbeste diru ez bana ziurtatzen, hori aurrera aterako dudala eta gainera egoera izan da primerazkoa hori aurrera egiteko, ze esan aldozu ez gara adostu, baina eske zuen egoera azken 4 urtetan izan da, ba hori. Zaten duzuna, boletin ofizialan ez bada Gatika kaltzen dituela 1.000 euro? Hori nik ez dakit, nik irakurri dut informazio batean, EAJak ateratako informazio batean, udaberrirako apoa ez bada ateratzen, 1.000 euroko inbertsio bat galdu egingo dela. Eta nik pentsatu dudan bakarra da, nola ez garen ziurtatu, nola ez diren ziurtatu EAJ, izandako 4 urte, azkeneko 4 urtetan izandako egoeran, behin diru hori gastatu eskero, nola ez duten aurrera ateratu. Ba, erantzungo dotzut. Bai. Erantzungo dotzut. EAJ egon da apoaren gainean lanean hainbeste urtetan, eta inbertsioa egin behar izan duena. Bai, hori argi dekote, horren kontra ez noa. Eta herriaren garapenerako inbertsio hau, eta egin behar direzen guztiek egin izen doguz, eta faltan, ze beti dau diru faltan. Hainbeste lan egin da, eta hemen talde guztiak egon garez. Eta apirileko plenoan, azkeneko plenoan, eta azkeneko komisioan, pasadan urtean, agertu zen, etxe bizitza tasoatuen gaineko kontu bat. Egon gara 4 urtetan lan hori egiten, urte 2 eta pikuen lan hori egiten, ez? Eta sartu ahal izen zen, baina apirileko plenoan agertu zen asunto hori. Orduan, bertan bera lotu zen, ze alderdi ezberdinek ez zuten apoioa emon, eta gure zinegotzi bat esan etorri, baina hemen danon, azkenean, danon erresponsabilidade bat da, eta, ez dut amaitu, eta ordura arte guk, momentu horretan esan izen posible, baina pasadan apiriletik edo ekainetik ona bere bai, eginda dauen lan bat, eta gauza bat bakarrik bada aldatutekoa, egon direz bere bai hilabeteak egin alizeteko, ez? Eta, 1.000 euro ipinten da hor, ekipo redaktore batek eskatuten dutzunean edo zuk lizitaziora ataraten duzunean horrelako proiektu bat, hori da, bakarrik aurkeztu zen ekipo bat hori egiteko, orduan hori izan da egoera. Nik ez dute azalpenik eskatu, ni bakarrik izan da... Ezaren lezegon eta ikasten zauzen lez, jakeadira datorren... Ez da gina da, hori baino lehen hau, hori, ez dakit zenbet diru gastazan besta norma batzutan, gehiengo guztiagaz, eta hori dano dakiu, GTIk eta EAJak onartutakoa, eta non agertzen ziren etxe bizitza babestuak, eta bar. Non aldundiak botazit egin zituen, aldundiak edo, hori haure jakingo de hobeto, baina hori izkutatuta guztien dozu. Diru batzuk kontaten dozu, eta beste batzuk ez. Eta horretana kontabreko dira igual, Ez, nik nire legegintzaldean egin duguz lanak kontatu.
Mikel, nik nire legegintzaldia bitan egonaz eta lan hori egin izen dugu eta hori puntu. Bueno, baina responsabilidadek asumidu, lengua Bai, que tal gu zezugota danak, duzu danak asumitu. Manolete hil zeunan akusazio bere, osea que... Ja, bakoitza jamen inspiroen arrean jartzen ari dela, Bai. Gure jarrera eta hemen azalduko dugu. Guk ez dugu inoren gainatuko. Eta aurreko legegintzaldian onartu ezen apoak espadu sakoneko aldaketarik guk ezetzean jarraituko dugu. Benetan gauzak ez dira aldatu eta egiten ditugun, bai funtzionamenduan, bai prozeduran, eta bai egin ziren zuzenketak eta emendakinei emandako tratuarekin ez ginen ados egon orduan, eta prozesu berri bat zabaltzen ez bada, jarraituko dugu honen kontra goten. Baina, bueno, guk hemen ez dugu inoen gainatuko. Hori argi garria da, argitutea norberan postura beti dago ondo, eta, bueno, bakoitza jakin behar dugu norantza edo zelan lideratu gure asmo politikoak edo udal politikan. Beste barik, ondo, eskertu dan hori... Bueno, ez badakotaz beste gauza pare bat. Nik esan dezake gauzak honen inguruan, Hemen kontratu bat dago 2021ko irailaren 20koa. Arrutiarkekin hemen dago. Kontratazio organoa alkatea izan da. Ez da plenoa izan. Orduen hemen hilabete batzuk aipatzen dira lan ezberdinak egiteko. Oraindik azkenengo lan hori hilabete bateko epean aurreikusten du Arrutiarkek testu refundido aprobación definitibakoa egiteko. Baina, bueno, ikusi barko da, 2021 da, baina ikusi barko da. Ea aldatu barko dan, kontratu hau, luzatzen bada gauza, zer aginak edukiko dituen, aldaketa honek eta luzapen honek, alkatea izango da eskudun duna, zeberak sinatu bai zuen, alkateak sinatzen dutenean modu orokorrean 4 urterako izaten dira gauzak, egia da aurreko González Pizzuagaz luzatu egin zela, baina beste aldaketa batzuk egon ziren, baina nik gauza hauek aztertu beharko dira euren aholkulariekin, Joseba Beristain eta bere alabarekin, baina kontu ze gauza hauek luzatzearekin. Ze, klaro, aldaketak eta eraginak egon daitezke. Kontatu legearen bitartez. Bueno, nik edozin kasutan idea izateke erotea dagoen zera, retoke gitxiez, osea, gero bakoitzak erabaki daia nahi duena eta horren ingurutik gero jarraituko dugu beste proposamen batzuk egiten, hori ez bada usteten. Segure asmoa zen gutxi ikututa onartzea, ez naztateko gehiago, baina, klaro, nik ulertzen du baita ere Albertok esan duena. Argi ez da ikusten euren eretzin eta gure eretzin bezan ikusten, baina ikusten dugu beste konpromiso batzuk dagozela hartuta hor, bai eta azpiegitura askoak eta beste, eta horrek uste dugu garrantzi dekela. Hor dagolako posibilitatuta baita ere eskolaren proiektua eta bat eta beste, eta, bueno, hor ikuspegi desberdinak egon aldira, baina erabaki lehenbailen hartu beharko. Baina, falta dana eginda. Gutxienez batzar bat egingo dugu ja Arrutigaz eta aklaratuko dugu hau enbrollo guztia eta ze aldaketak benetan dagozen gure ingurutik egin direnak eta beste barik. Eta herriari erakutsi eta erabaki hartu edo eskalabra. Txarmen hori azpiegiturarekin 2014an sinatu zen. 2014an sinatu zen eta konpromiso batzuk serioak daukate.
udalak kompromiso batzuk izango daukabe. Eta udal gobernua aldatzen danean kompromiso horiek jarraitu behar dute? Ez dakit, da, pregunta del millón, Baina eraginak ondorioa kontratuak zer ino. ondorioa batzuk daude, Ez hori beste gauza bat, kontratuak asesoren kontratu egiten dira 5 urterako, 4 urterako eta harrapatzen dugu hurrengo. Dando, digamos, idazkaria, se lo quedas en plantilla. Bueno, Red Eléctrica Españolaren proiektuari buruz bere bai komentau gura geunke. Bueno, a ber, orain arte, edo, bueno, pasadan urtera arte, proiektu hori eingo dan edo ez beti oki izen dugu zalantza, beti be argi okinde gatikeko herriek ez dauela gure proiektu hori gatiken. Baina, bueno, 2024 urtean ja, ikusten doguz makinakor, hor gabiz, egunerokotasunean erruedan paluek ipinten, baina gauza da, proiektue egiten ari dela, aurrera doala, eta, bueno, jakin izen dugu, alboko herrien, jataben, askoz be impacto gitzi hau okiko dauen herri beten, egon direzela ja negoziazio batzuk, eta, adibidez, herri honek urrengo urteetarako bere herriaren garapenerako milioiak eskatu izan dauzela Red Eléctrica Españolari, inbertzio handiak eta proiektu handiak egin ahal izateko. Argi dakogu jatabek bere ez dauela gure proiektu hori bere herriarentzako, gatikak ez dauen gure moduen, baina alde horretatik bere jakin, gatikak ze uste dakon honen gainean, zeu zer egingo dauen, ezer barik lotuko garezen, edo zein den egoera. Orain arte, gobernu berria sartu arte, zerbait negoziatuta zegoen horren gainean gu mugitzeko? Bazegoen negoziaziorik naiz eta kontra egon gobernua, udal gobernua? Bazegoen negoziazioak? Ze batzuk diote baietz, beste batzuk ezetz. Orain arte, arterako gobernuak egin dau guztia txarto eginda egon da. Orduan, ez dako zentzurik preokupazio handirik okitea bebai arterako gobernuak zer egin egon dan edo zeuz egin badau. Ze momentue, oin da, ze oin arte ez da egon klaru hori proiektu egingo dana ez, baina ontsa eskabadorak berton dakuz. Zera, kasualidadea, justo oin izatea. Ez, baina dinotxuk, Ez que gure ez baina dinotxuk nik uste dudala arterako gobernuak askoz bere informazio gehiago dekola eta askoz ere gauza gehiago izan dituela negoziatuta gu baino. Guk uste dugu eseskoa bada eseskoa dela, uste dugu herriaren izenean ezin garela ezer barik lotu, baino ezin ditugula gauzak errestu. Hori argi deko guze, ezetxa bada, ezetxa da. Eta koherentzia bat dago, pentsatzen dugunaren artean eta egiten dugunaren artean. Orduan, guri azpijoku hori de sí pero no pero sí, hor gabiltza. Azpijokoa ez da oposamen, ez da Proposamenak egiteko gurea da. Nabilitz egiten nire... Ez dakit, baina... Nik uste dut zerbaiten kontra basauz, baina dinotzezu, pero bueno, si me das esto... No, perdona, no es si me das esto, es... Es de lo malo lo mejor. Horregaiti dinotxu. Bakoitzak dauka beran perspektiba. Nik errespetatzen dut beste herri batzuk hartzen desan erabakiak eta eure jakingo den norarte dagozen implikatuta hemen gauzetan eta zu badakizu edo jakitun modun deko zuzure burua jatabek negoziatu duela ez dakit zer. Bueno, nik ez dakit, baina eurek nahi badabe ez dago ezer negoziatzerik, kasu askotan edo gutxien legean arabera, gure asesoria daño modun. Baina, gero, proposamenak egin aldira, baina proposamenak nik hemen ez dut entzun bat ere milioia eta berba egiten duzu, proposamen konkretorik. Baina badago intentzioa egin alduguz proposamenak? Dinot, ez que orain arte ez dut entzun olarik. Baina nozikona proposamenak hemen ukatzen dira. Ez daukatu, baina bai komentau zen duen pleno batean sartutea edo eskaerak egitea dela
proiektuari baietza emotea, orduan esen dula ikusten hori holan. Argi eta garbi esan duen, nik konbenio bat ez dutela sinatuko, ze konbenio batek implikatzen duela nik baimena emotea proiektu horreni. Eta hori ez dela izango esan nuenik, konbenio bat. Ze konbenio bat azken baten zure zera saltzea da. Beste gauza bat da, zure exigentziak edo hori ageriaraztea beste alden. Horrek gauzek... Ez dinot, ez dakit, baina konbenio ez bada bidea... Ez, baina nik uroten nahiaken konbenio ez bada bidea, zein izango leikela. Erlantze sinatu duen konbeniorik, Nik ez dut esan sinatu dauela, edo ez dut pentsetan esan dutela, eta esan bado txarto esan dute, baina bai horretan da bilela. Baina nik aldetuten dut erlantzetik aparte eta jatabetik aparte, gatikek espadako hitzarmenik sinatzeko idearik zeustantzean baietza emotea dala proiektua zein dala era eiteko hau edo zein herriak etekina zelan atarako dauen. Hortan gabiltza nintzen. Erresa ez dala ez dut esan berez, Etekina aterako du justizizkoa dago, beste barik. Sartzen dozkue makroproiektu bat, hori apurbete konpensa berdana beste erabatzera, baina hori konbenio baten sinatu eta esatea, zuga, dana libre eta baina ez dakit. Ekarpen txiki bat, argi dago proiektu hau inposaketa badala, gatikarriak hitz egin duela, eta dago beste kontu bat, eta harriak badeko bere dignidadea, bai. Eta dana ez da diru kontua. Hauek etorri dira hona, proiektua berez hasi gabe dago. Ez daukate proiektua hasita eta orain arte adierazitako jarrera beraiek izan da auzokideen eta herritarren gainetik. Bai jabego pribatuan, bai jabego publikoa diren zenbait herri eta terrenotan. Adibide bezala, egindako katak bere garaian. Orain, herribideen inguruan induten erabilera. Hau da, herriaren nortasuna, eskubide, izaeraren gainetik barre eta modu iraingarri batean. Orduan, nire galdera da, ia EAJak presioa jarri behar dion horreri. Eta adibidez, hor dauden 5 urteko artea botatzen badute, ia zenbat jarriko diogun, zer presio jarri behar diogun zuaitz bakoitzari. 2000, 6.000, eta horren arebara, herriak aterako du etekin bat. EH Bilduren jarrera argia izan da, hasieratik, eta argia izango da orain ere. Eta herri honek badeko bere dignidade propioa, eta behintzat ez dugu onartuko inolako kontrapartidarik. Osea, Bilduk argi dako egingo dala, baina ez dauela nahi kontrapartidarik inposaketa bat izango dala, badakizue bere bai, deklarazion de utilidad publika hori emontotzeala be bai, danan gainetik pasako dala, eta proiektua egingo dala. Eta, bai. Bueno, egin egingo dala, ez dakigu, oraindik beste fase batzu geratzen dira. Egiten ari, hasita dauz egiten, ez dala futurismo bat. Zaila izango dala bertan bera ustea, zaila izango da. Egingo dala, 100%, argi daukazu egingo dala 100%, nik ez dakot argi egingo dala 100%. Ez que dignidade buruz hitz egiten duzu, baina ni begatik erranaz eta dignidadea da, baina ez gure nire herria bere bai. Beste adibidea jartzen dizu, Ejertzito Espainola jartzen du hor ez dakit zer, eta kontrapartiare eskatu dezakegu horren truke. Eta orduan, herrian egin eraikuntzak ejertzitoaren izenean. Ez dut alde handirik ikusten konparaketa honetan. Porque agian egingo izkigute kriston azpiegiturak, eta jarri beharko dugu red elektrika, Gobierno de España, gainera eskerrak emonez. Orduan ez dugu egingo ezer. Bueno, EAJen jarrea da baietz. Eskua jarriko digula. Nik galdetzen da jarriko dugu. EAJen jarrera, ez? Eskua jarriko dugu ia zeetekin ateratzen digun oneri, ez? Bueno, eta Gatikako orduan ezer... EH jarrera bia da. Ez dinot. EH jarrera bia da. Berriro ere, eske, behin baino gehiagotan hau errepikatu behar dugu. Gu, 9 artean 2 baino zara. Bestelako erabaki batzuk hartu aldira, gu tartean ez egon da. Bai, a mí me lo vas a contar. Pues ya está. Bai, sin más, komentario. Osea, gure izen dugu bai, jakin alde horretatik, gure izen dugu jakin hori bai. Gure erantzuna ezin garbiago izan. Baina gainera ez dakoagu horretan eskuntzarik eta... Madrileko gobernuak, hori zuek sustatzen duzuen gobernuak erabaki du hori, dekretos. Osea, dekreto gobierno, bomba. Eta ja horrekteko rodillo bat. Eta rodilloa garrapatzen gaitu anez gauzen bere bai. Eta horregatik ikusia, oki alda beste ikuspegi bat. Claro. Eta
Oie, bakoitzateko? Bai, Honi- ondo da. Baina argi Honi gutxi. forma asko eman zaizkio. Claro. Forma asko, niri buratzen Ni zen. badaki- Egin dezagun erreferendu bat, eta esan Izuzkoren hildotik, jarri zaiogun, ondatutako gauza bakoitzari prezio bat, eta hori eskatu. Baina hori ez da kontrapartida, hori da kalte ordainak eskatzea. Eta red elektrika kalte ordainak ordaintzeko... Osea, ez pekata Orduan, hori da, galde dia zaigun herriari. Eta errepide bat ezin badu erabili herriak beste alternatibo batzuk jarri behar ditu udalak eta horrek kostu batzutekoz baita ere. Orduan horrek dire kompensazioak, ez, konbenioak. Argi da, orduan, bai. Zertzela da txiki bat, mesez, formak alpateu ditu Alberto, eta nik uste garantzitsua dira, eta klaro. Ez dakit ez jakitu nanan, baina nire idazkariko duen, ez dakit ikusi beharko ditut hartako baina negoziazio horien barruri pleno baten egin dira, aipatu dira. Bueno, nik hori ez dut esan, Iker, osea, ja inventaten hasi ez dut esan hori, Ez dakit pleno baten zein, klaro, hiek. Bai aipatu da, uda baten asmoa, ez? Bai, baina nik ez dut esan pleno batean aprobadanik ezen zer, eta Claro, es que formak eta forma juridikoak kontuz, claro, es que gauzak... Bakotxa bera, Ez, batzuk konbenioak aipatzen dituzte. De toda la vida de Dios, osea. Claro, es que, a ver, igual zuentzako apur bet gatza da ulertzea, baina, claro, es que... Jakin nahi nuke aber plenoan esan diren gauza horiek, claro, eta aipatu dire eta... Ez dut Niko Laubrik esan. Ja, baina esan dozu, Eta hau egin dula eta marurik hau eta hau. Bale, eta azkenez, bere bai gure dokumenta hori, Bizkaiko Foru Aldundiagaz dakogun hori 2,5 milioien espaloiaren hitzarmena dala eta, ze hori bai hitzarmen era dauka, bueno, horre eogan bere bai Berleko Arrotako zati baten, horreaz konbenioagaz dona, eta, bueno, hori izen badozue behitu, edo kudeak eta hori, diru hori barik lotu esteko, ez? Oindik garran, zezinua ez da etorri egorrena, Bai, baina, batzarrean egon ginenean gauza bi izan ziren. Bai, gauza bi dire batera, eta bat... Ez, esan zauen bat harina egin behar dauela esan zaurien, Ez dakiko horatzen zara, baina batzar horretan... Horien nuen ulertu, gehiago ulertu nuen lotuta gozela. Lotuta bai, baina denboraz... Eta nik ez zereko zubiko asuntu egena, eta gero kontausten, Juan Karra kontausten. Bueno, plenoan aproba gendun, hemen, pasadan urtean, eta gero, batzarrean egon ginenean esan zauen, naiz eta gauzabiak hitzarmen bardinan joan, ejekuzio aldetik hori harin hau egin behar zauriela, eta aspektu horretan esakon arazorik ibini, orduan, baiakiteko. Ez behagongo gara, batzarra eurekaz. Zut dinozun moduan apirilean izan zen, edo martxoan apirilean usteaten ben hori, igezko apirilean, eta nik informe bat egin egan, prozeduraren inguruan, ze gauzak ez dire akta decisión bat bidaltzea y que firme el alcalde y tal, no. Todo tiene su procedimiento, va a haber un informe jurídico, pues necesita mayoría absoluta, tiene que haber una valoración de ese camino, y está el reglamento de bienes, que yo lo puse el año pasado, euskeraz daukazute, baina gaia sartzen danean eta prozedura egiten danean, nik nire informea egingo dut, eta zue bozkatuko duzue nire informe daz, eta informe horren edukigaz, ¿vale? Claro, hay que valorar los 20 metros, cuánto cuesta, lo que implica el convenio, las obligaciones que implica el convenio a futuro, todas esas cosas, pues el informe irán, necesita mayoría absoluta y ya trataremos ya cuando salga el procedimiento. Y está el informe del secretario y se vaya al pleno, entonces votaréis. Oso. Eta azkenik, itsasori jai zinegotzi moduen, beste pasadan hileko plenoan komenta zaun jaien partiden gainera, eta komenta zauen Armintza, Lemoizeko kasua eta Mungiko kasuan, aktan batuta dago, zelan esan zen du Mungiako udalak 53.000 eurorekin zelan jai herrikoiak egiten dauzen, eta ekarri dut
web horri aldean Bai, 100.000 euro gastatzen dituela, jai batzordeari ematen diona. 500.000 euro baino gehiago eta da. Bai, baina jai batzordeari, nire jai batzordeko jendea dekote kuadrillan, eta hori komentatu zidaten gero ikusi nuenik ere web horrian zelan, bai. Iker? Asun hau, makala behar no? Ikusi zaitut amatatzen trastorik eta kamara